Batzuetan bizitzak argitasun gutxi izaten du. Bai, horrelaxekoa da bizitza. Batzuetan dizdiratsua eta beste batzuetan iluna. Janus Lesterren diska berria ere horrelakoa da. Tristia, beste batzuetan alaia, aldi berian tristia, alaia, danetik handaka. Zer gailenduko da, iluntasuna, ala argitasuna. Oantxiko ziko dugu. Kaixo lagunak, hemen dago nerekin, Janus Lesterren arima. Jokin Pinatxo, ongi etorri. Mi esker. Ongi. Ongitazu. Ongi, ezin hobe. Bueno, loreak diska berria atea zuen, ezta? Hori da. Ongara bi urtez pixkat diska hontan lanean, eta zaroren 22an atera genuen lore, eta guain ja kontzertutan murgilduta. Murgilduta, top, ez da loriak neguan ebai loratzen du, ose? Bueno, loreak depende non jartzen dituzun, zer argi ematen dizun, eta zer loratzen aldia, inkluso espero duzun lekutan, Ala izate, bai, neguan lore harrak ateatzen dira, eta gaino usai harrakin, eta desberdinak, baino balekoak udaberren gehiago dazkau, baino behitu, lore atea da, eta azaruan gainea. Bueno, Jokin, eta diska honetan, argitasunak, iluntasuna, eta netti topatuko dugu, ezta? Bai, nik uste saiatu naizela pixkat kontraste horrekin jokatzen, ez? Nik uste dut, badirela nire sentimenduak nahiko modu gordinean azalaratuak, baina nik uste dut baita ere badela bide bat, baizu edo baita edozeinak ere bai bilatzeko abesti horietan bere esperientzia propioak eta bestiak ere beraienak iteko. Zeona. Danak, zure bizipenetik handatozte, hor topatuko ditugun letrak eta? Bai, batez ere igual behar bada, azkeneko urte eta gutxian izandako bizipenak, izan dut olako impulso bat, ez naiz normalki horrelakoa, eta nahiko modu gordinean eta impulsiboan botatzeko letrak, normalki ematen dizkiot askoz buelta gehiago. Eta egia dauek, izan dudala beharra horritan idazteko. Argi eta garbi, ez da? Eta hola xatea, bai. Bueno, Jokin, zukalden zemuz, aurrekoan egon zinean hemen, ikusi nun, baina ibili atzea. Ibili naiz, orduan ere ikasi nun, así que... Eta ibili zea, o bakarrikan idazten da beste ibili ez? Ibili naiz ere bai. Bueno, balkarrikan ikusiko zue, ehundoko oilarra ingo deu, era beresi batian, lagungarri tabule bat, eta gero maionesa aiar bat, ondon jartzeko. Ados? Bikain. Adi lagunak, saio, paregabe datorrela. Bueno, lagunak eta Jokin, garatuko izuet, pausuz pausu, oilarra biteko garaian nundik noe biliko gehan, bale? Bueno, hemen txedakago oilarra, ingo deuna da sartaia handi baten markatu, bai alde batetik eta bai bestetik, gero ontzitxo bateateako deu, eta horringo diuna da, erditik iriki, espinatxu atea, eta ingo deuna da, refritua prestatu gainetik botatzeko. Gainetik botako dio, gero huelta berriro lapikura, pixka ligatu, eta berriro bere aldea. Eta refritu ingo deu, pixka berezi ja. Beti refrito normal bat izatea, batzu ja, pipermina eta ospina. Gaur, pikilloa botako izkio ere, bale? Piper pikilloa botako izkio, ingo deuna da, baratzuria xerretan, goxatu olioan, pipermin pare batekin ebai, bertan botako deu, piperra laukitxotan inda, bertara bota, goxatu, eta nasketa hori, gero, oilarran gainea, ospin pixkatekin ebai, eta gero esan deuna, vuelta, ligatu, eta plateraratu. Baina, pare bat gauza ingo izkio lagungarri. Eta bule bat prestatuko dugu, esan deun bezala, hemen da gau kuskusa errezingo dugu. Lapiko baten ura irekiten jarriko dugu, gatza botako dugu, eta ur hori ateatzen dugu, eta bertara botatzen dugu kuskusa, eta bere beruakin, ezetasunakin, ja, ondo gelditukoa. Eta hori ingo dugu, aberaztu. Tomatia hemen dakau, zuritu, pepita kendu, eta lauki txikitanin. Tipulinare bai, garbitu, lauki txikitanin, eta gero kuskusia botako dugu. Eta gero, hoi dena alinatzeko, limoiakin, peresila, menta ostuak, olio pixkatekin, eta gatzakin, nasketa bat ingo dugu, eta horrekin ingo dugu, eta bulia alinatu, bale? Venga, eta hoi bukatzeko, ingo deuna da maionesa bat. Maionesa berezia ingo deure bai, zatikan, botako izkio antxuak. Baina antxu botako izkio, behin maionesa inda gero. Ingo deuna da, hemendikan, gorringo bat hartu, beste arrautza osua, ospin pixka bota, olioakin birrindu, gatza pixka botako jo, gatza asko txio botako, porque keo antxuak bere gatza emango ziotek. Ordu, ningo jauna da, maionesa prestatu, maionesa prest da honian, antxuak txiki-txiki-txikiin, bertara bota, dena naztu,
eta plateran lagungarri jarri. Ados? Maravilla. Maravilla de la vida. Venga, ekin ingo diogu ba. Venga, nik ingo etena da, azteko eta behin, behitu, kuskusana eta martxan jarriko dugu. Zoi berandu behar dugu. Eta bestalde behar duguna da, adiez tipulin jau. Osua gehiagi izangoak. Vale. Txortenak endu, sustarrak endu, erditik amoztu, lehendabiziko geruza, eta hori lauki txikitan itezun, vale? Venga. Venga, hoi zure kontu, eta nik ingo etena da, kuskusan ura irekiten jarri, eta tomate garritu ere bai. Bueno, eta aldi berean mingaina eman bertzio, Bueno, lore, diska berrilla. Esan deun bezala, lehen urte bukaeran ateatakoa da, ezta? Negu hontan bertan. Noiz kaleratu zan zehazki? Azaroren 22an. Azaroren 22an, ona, bale. Eta denbora asko, lan asko atzetikan. Bueno, izan da berezia, idatzi dugulako diska aurreko disakin biran geunden bitartean, ez? Orduan, bai izan dela, dinamika bat, asteburutan, kontzertutan ibili, eta gero astetartez, ensaiotan, abestiak idazten, abestiak ekoizten, eta bueno, pixkat hau izan da dinamika, lehen aldiz horrela. Vale. Osea, ezin gelditu, ezta? Hori da. Oparu izan dik, ezta? Alde batetik kontzertuk ematen, da bestetik konposatzen eta dana. Zein da zure eginkizuna? Zuzeit dituzu letrak eta egin, konposatu ere bai, nola kudeatzen dezu talde giruan hau guztia? Normalki, abestiaren oinarria edo lehenengo melodia, ze beti hasten naiz lehenen melodiatik, letratik beharren. Vale. Lehenengo melodia, sortze dut nik etxean, gitarra soilez edo pianoan. Vale. Eta lehenengo melodia dudanean, hau elkartzen gara taldekide denak, aurkezten diet. Eta horrazten gara, melodia horren gaina, lehenengo ideiak, lehenengo pixkat arregloa sortzen, ez? Eta behin hori indugula, berriro etxera eraman, eta azten naiz hau grabatzen, pixkat maketatxo txiki bat iten. Eta behin maketa hau indudala, normalean elkartzen naiz garazi esnagolakin, dela taldeko teklista, eta azten gara lehenengo ekoizpena iten. Orduan, pixkat hor ja, elkarrekin sortu dugun horri, azten diogu forma ematen, eta jazten da lehenengo benetazko abesti kutsua hartzen. Horri berriro musikari denekin elkartu, ja jotzen dugu, benetan gero zuzenean joko dugun bezala. Asko aldatzea horra hasiera batetik zugera matezunetik anetxea ibiltzea eta gero. Asko aldatzen da, gaina ez gara konformatzen inoiz lehenengo ideiak eta ibiltzen gara basukaldean bezala, ez gauzak probatu, kendu jarri. Probatu, zagai bat honea, bestia barea, eta azkenian hori. Bolo bildu arte errezeta, ez da? Hori da. Eta gero ja bestia bukatzen da, zestoara juten garenean, estudiora, hor Einaut Gaztainakin ere azkeneko ekoizpena egiten dugu, eta ja, bukatu arte. Kostatzen dela batzutan abestiaz bukatzea, baina bukatu arte. Hor askotan ebe indadakazu gu errezeta bezala, ja indadakazu, eta gero, amikatxiz lamata, beste bueltaten bate zaio, eta gero ez dakit nahi iristegea, ez da? Gitarra probatzen badugu, edo ahotsa probatzen badugu, beti burruka hortan. Eta hori aldatzen bazu, bestiare bai aldatu inbierda, eta gero ez dakiz, eta katxiz lamar, onda. Bueno, bintzatetzea aspertzen da, hoi garrantzitsua. Bueno, eta zeto batuko dugu letra hauetan izan deuna iluntasuna, tristura, aldiberian argitasuna. Pixkat diskari, saiatu naiz momentu argi eta ilun horiek plazaratzen edo pixkat esperantzatik, ez? Azpimarratzen ere batzutan ze garrantzitsua den, zu alderdi ilun horietan topatzea, gero ere baloratzeko askoz gehiago hortik atera zarenean, ez? Nik uste dut, beti nahi dugu egon denok ondo, beti nahi dugu egon kontekstu eroso batean, baina hori ez da realitatea gaina. Hori ez da realitatea, eta batzutan hori baloratzeko ere, behar dela pixkat beste alderdi hori ez, eta beste alderdi hori ondo gestionatu beharra dela. Orduan pixkat zaintzati botatako, esperantzati botatako diska izan da alderdi ilun horietan, loren, baina gero ere bai, baitu argitasun momentuak ez, ere bai, batzutan pasatzen zaigulako gaizki gauden alderdi horiek bihurtzen ditugu oso ilunak, eta ondo gaudenak nahi gabe pasatzen dira ez, orduan pixkat, bada disko intensoa, baina pixkat ere kontzientzia hori lortzeko. Hola izatea, ez da? Kontuatu gabe pasatzen bagea, da argi dijuela, historia, normalian, ez da? Hala izatea. Baina ikasi behar dugu momentu jego osatzen, ez da? Eta txarroiek dianak bai lasaiago pasatzen ere bai, ez da? Hori da. Baitu, guen dela gutxi bat egin zuen nion, da oso gauza erra irutizten. Arazo horrek balin basekak konponbidea? Ez da arazo. Ez ai preocupatu, lasaio nahi. Eta ez basekak, oindik eta gutxio. Hori da. Orduan, lasai. Gero gauza bakoitzak denboan bere lekuan jartzeu, eta askotan gehiegi aztega bueltak ematen, da historia iritsi baino lehenuo, eta hain behar deuna da lasaio bizita, eta guztua bizi. Eta, bueno, eta zergatik lore? Bueno, pixkat bilatu nahi nun elementu bat, denontzat ezaguna eta hurbilekoa izango zena, eta islatuko zuna pixkat hori ez, alderdi ilun horiek eta alderdi argitxu horiek ez, lehen aipatzen genuen, lorek baudela gaitasuna batzutan, espero ez duzun lekutan ere loratzeko,
eta liberean lorea izan daitekelako oso ahula, oso euskarra, baina batzutan lekuz aldatu edo pixkat inguru aldatu edo ematen badiozu behar dun hori lorea bera ere berpizten delako, ez? Berpizten da indarrez, berpizten da koloretsu, eta nik uste dut, lorea baderla gu geu gure burua islatu ikusi genezaken elementu bat, eta horrexigatik lore. Hori ere bai, buelta asko mantzizkian, ikun nintzen lore jarriko giola, edo taldekideak eta asko mareatu ziren izenakin, aurrenen joan lortu zen duten. Ke hori inoiz ez daula. Bota honea. Gehiago txikituko dut, o ondo da. Hori geho organikoa bota bera, eta hon eretzako. Eta esango ja limoian zuku bateatzeko guen. Vale, hemen zekau limoia, eta gero alinitu egiteko, erriti moztu, eta bi aldia izuku batea, bale? Hau nik enduko jaten mendikan. Vale, orduan zeta, izenburuana ez da azkeneko gauza beti. Eta bai abestienak eta baita diskanak ere bai. Ez da erreza izaten, Ez da inoiz, da ia seme bat edola bat izena jartzea bezala. Bontxe esan dago, nire guain dala ez asko aita izan nauk, azaruan bai, hogeita bostian, bai. Eta, katxiz la marreara treskantza izena jartzeko. Berdin, bizkakin berdin, Bikotia zeatenian, bueno, A o B, baina nila seme alabak eta pixka tasita. 10 urte, eta bestia 7. Claro. Ta haiek, ni patxi jarriko, nola patxi hori aitonan izena da, gero ez dakize, venga, antxon jarriko jo, antxon ez, mesedez. Azkenian Mikel gehatuek. Ondo. Bueno, ala gehatuek, eta zer denakin azkenian geho, horrei hartze jok, maitasuna eta horrekin gelite, ez da? Ondo. Vale, zuko ze botako dut. Ez, hori ingo deuna da, lehen da bizi betu, hau ja irekiten dakau. Eta kuskusa hola seitea, irekiten ura, kuskusa bertara bota, eta hori bere esetasunakin, dena inda gelditu gau, pustu ingoa, eta gero ura soberan malin baga, iragatziko deu, eta ingo deuna da, bertan tipula bota, tomatia garbi txikituta, eta horrekin ingo zu alinito bat, limoia, olilua, gatza, baitare belarrak, menta belarra eta perexila txikituta, eta gero dana dakaunien elkartuta, gero naztuko dugu. Vale? Orduan, horrein zuku atea, eta zukua honea bota adibidez. Jo hemen ningo dugu alinitua, eta gero botako jau dana. Vale? Ondo. Orduan, bueno, lorekin gehatu zinaten, eta guztua, ez da? Badakat nik, nire zena nahian seme bat alaba bakatu. Lore izena du nire. Bai? Hori gertatzen zitza egun, ez? Azokan, haizu nola etortzen zaizun jendea, aldiozun sinatu diskara, eta klaro, lore asko edo lorea asko etorri zidan, eta kurioso da, ez? Claro, justo lore izena zu, eta aldi diska berri bat atea du lore, eta hori da, primerretxea, no? Ona. Bueno, eta Jokin, hau guztia burutzeko, bueno, hor talde lana ikaragrila eukiezu, baina gero kolaborazio eharrak eukituzu, ez da? Hori bada, ez da? Gozada bat, ez? Imaginatu, ezakitzen bat denbora pasata gero diska bat prestatzen, iristia estudioan bestia erdi bukatuta ikusi, eta imaginatzea, ez? Igual, abesti hontan neomakoek ze ondo ingo zuten, ez? Eta berdina izarokin, ez? Adiez izaro ezagutzen un aspalditik, eta bidali nion proposamena, eta baiezkoa segidan ebantzian, eta niretzat izan zen gozada bat ikustea nola zura besti bat ere, baizarok berea egiten dun, eta bueno, gori ikustea emaitza, ez? Eta neomakekin berdin, garbinakan abestian behar nula jende asko, abesten jende asko oiuka, eta beraik perfektuak zian hortako, eta animatu zian, pasagen super ongi estudioan, baita bideoklipa grabatzen ere bai, eta ia zan loren horrelako bi kolaborazio puska ukitzen, eta da, beste paria. Nola lotzen dia kolaborazio? Lagunak zian ja, eta errezago lortu zu, baina hasiera baten, eskegia, danon nahiko dute izarokin kolaboratu, eta neonakin kolaboratu, eta hori azkenian ez dik erreza izan behar, ez da? Ez da erreza, nik uste dut, izarokin koinzidituzun justu, bere 0 de enero diskarako eskatu zidala koro batzuk grabatzea ezakitzen bat denbora daramadan hemen abestian. Eta esan zen bale, baina nik horreko jaten. Eta gustora ju nintzen, ze gaina beak eskatu zidan, sartzea hau txasko, eta hori da, niri gehien gustatzen zaidan aitea. Eta berak kontatu zian, nola berak erabilizun abesti hori pixkat bere min batzuk sendatzeko, eta ikusi nun eskertuta, ez? Eta urte bat beranduago nik idatzi dut nola hartu arnasa, eta nik pixkat erabilin abesti hori nire minak sendatzeko, eta iruditu zitzaidan, zela modu polita, zirkulo hori isteko, ez? Eta nik uste dut ere, izar hori ere bai irudituko zitzaiola hola, eta baiezkoa eman zian.
Eta neomakeokin antzeko. Banaukan abestia ja nahiko maketatuta, eta biralinien, eta nik uste dut ikusi zutela bere burua oso eroso abesti barruan, eta horrela sortzen dela. Nik uste dut azkenean kolaborazio baten gauzarik magikoena dela erreala izatea, ez? Ez bidaltzeagatik, baizik eta benetan ikustea hori abestia. Hori ikusiak egarki, hau honekin ziak, behaekin lotuta ziak, eta behire bai, sentitutuk identifikatuta abesti horrekin, da horrek azkenean erresago inarazteik bai esko ematia behire bai, ez da? Bai. Ze ona. Bueno, ikusi zuen, nola puztu dan hau hemen, Baitu, Zer demora gutxian, zenbat puztu dan, guendikan pixka gehiago arrotu behar du, eta hemen bagoaz txerrik itxarraka, baitu. Gero, kuskusa hemen botatzeko, hau ja pikatuta dakau. Gero ingo deu, peresila bota, menta ostuak, eta linitua bukatzen deunean, kuskusan astutakoan, ordu astuko dugu guztia. Eta bitarten ingo deuna, erreportai bat ikustea jungo gea, bale? Zehazki jungo gea honekinean, ikusiko zuen, Durangon dao, nutrizio zentrua, eta gaur eakutziko igue, zein dian goza emozionalak, benetako goziak, eta etortzen dienak, nola bala. Ikusi, guazen bertara, eta ikasiko dugu asko. Kaixo Joseba, nahi anaz, honekin nutrizio zentrotik, Durangotik, eta gaur azalduko dizuegu goze fisiologiko edo fisikoa eta goze emozionalari buruzko desberdintasuna. Iruditzen jat, hasiera baten garrantzitsua dela aipatzea goze emozionalari buruz hitz egiten dugunean askotan konotazio negatibo bat ematen dutzagula, baina normalean gure jateko modua emozionala izaten da. Hau da, gu mailaren inguruan biltzen garenean, lagunekin joaten garenean bazkaltzera, emozioak beti dauz horrez. Orduan, desberdina da goze emozionalari buruz hitz egitea edo emozioak kudeatzeko elikagaiak erabiltzea. Orduan, hor dau igual arazoa suertau aldauen goze mota edo jateko modua. Goze fisiologikoa edo fisiko izango litzateke urdaia utzik daukogunean sentitzen dugun gozea. Hau da, gure gorputzak seinaleak bidaltzen ditzu hormona batzuen bitartez, eta guk gozea sentitzen dugu, baina jateko beharra daukogulako eta energia behar dugulako gure bizitzako funtzioak bete ahal izateko, ez? Eta beste alde batetik dago goze emozionala edo emozioren batek eraginda zerbait jateko gogoa sartzen zaigunean, eta normalean izan daiteke urdaia beteta egon dabe sentiru aldogun gozen mota bat, ez? Eta batzuetan gertatzen da, triste gaudenean, edo urduri, edo estresauta, edo emozio konkreturen batekin, zerbait konkretua jateko gogoa sartzen jakula, txokolatea, edo patata prejituak, edo izan daiteke bai, elikagaia bera, hau da, otordu edo jatorduan tokatzen den purea, baina kopuru handiagoan. Orduan hori izango litzateke desberdintasuna. Normalean, egia da, kasu askotan, elikagai ultraprozesatuak jateko joera dagoela edo elikagai palatableak edo saporetsuak jateko gogoa sartzen zaigula, ez? Normalean esaten da, zarata asko egiten duten elikagaiak, adibidez, fritu lehorrak edo gatza daukaten fritu lehorrak bebai, edo paketeko elikagaiak, adibidez, patatak, edo goxokiak bebai, zapore gozoa edo azukre asko duen produktuak, eta batzuetan jateko modua da desberdin, hau da, abiadura asko azkarragoa izaten da. Orduan, kasu askotan, elikagai palatableetara eta igual nutriente kalidade aldetik baxuagoak dienetara jotzen dugula, baina ez da beti kasu guztietan nolan izaten. Egia da, badaudela joera batzuk desberdintzeko goze fisiologiko edo beste mota bateko gozea, ez? Goze fisiologikoa daukagunean normalean gozea nabaritzen dugu, baina poliki-poliki doa goze maila hori handitzen. Eta beste mota bateko gozea danean normalean berehala etortzen jaku goze sensazio hori eta berehala asetu behar izaten dugu. Gero askotan gertatzen dana da bebai, goze fisiologikoa danean, hau da urdaia utzik daukagunean, edozein elikagaik balio digula, ez? Egia da, egoera horietan normalena izaten dela nahi izatea kopurua elikagai konkretua baino. Baina, beste mota bateko gozea danean, hor bai sentitzen dugu igual preferentzia handiagoa elikagai konkretuekiko. Hau da, niri igual bazkalostean ez ait gogo atortzen ziazerba pure bat jateko, baina bai txokolate zatitxo bat, edo palmeratxo bat, edo gozoa den zerbait, ez? Orduan, hor nabaritzen da, igual ointxe bertan bazkaldu dut, eta orduan oin zer daukot, ez? Gozea daukot benetan niretzat osoa dan bazkari bat hartu ostean, hori da beste joera bat hori desberdintzeko. Orduan, nutrizionista gisa guk askotan konsultan ikusten dugun zeo zer da, ez? Eta gehienetan hau gertatzen denean gomendatzen
gomendatzen duguna da terapiara joatea edo psikologo baten laguntza behar izaten dabiela pertsona honek. Ze gertatzen da, askotan igual, afalostean, emozio bat kudeatzeko txokolatea jateko gogoa sartzen baldin bajat, ez dut eukiko txokolaterik etxen eta fruta eukiko dut, ez? Baina egia da, frutak ez dutzula ematen, txokolateak ematen dutzun hori, eta hori izango zen, zauri batei tirita jartzea moduan, hau da. Nik ez daukadan ez etxen, ez dut jaten, baina ez dotelako nahi momentu horretan, ez? Da, ez daukotelako. Orduan, egin beharko zan arazo hori edo jateko gogo hori errotik konpontzen saiatu. Hau da, zergatik daukan nik gogoa zerbait jateko afalostean, edo zer konpondu nahi dut horretarako, eta interesgarriena izango zen, ez eukitzea gogorik, ezer jateko, ez? Baina, klaro, hori nutrizionista moduan askotan ezin esaten dugu konpondu, eta itzen dituguna konsultan da psikonutrizio konsultak, hau da. Psikologo baten laguntzarekin eta gure laguntzarekin, kasu horiek abordatzen saiatu, eta dana era oso baten edo era osatu baten konpontzun saiatu. Bueno, Joseba, hau izan da dana, espero dut gaurko aholkuak baliagarriak izatea, eta, bueno, hemen gauz, honekin nutrizioan, Durangon. Ondo ibili! Hau, panaia, eta mi esker, askotan bakizu. Gozia dakau, eta ez dakigu ez da zeatik handakau, ne? Ansidadia izate askotan, ez da? Oentxe izan dezu. Eta ze garrantzitsu esan duna, zeatikan, askotan esatizu, benga, hau jan, o bestia jan, o txokolate kendu eta fruta jarri, baina ansidadia hor da kasu. Eta oinarria jun beharria. Ansidadia hori kentzea, eta nik hori esateta askotan meikura, bihotzerria kasu, eta emateizue beste kremita hori hartzeko, eta ez. Zerrek emateik bihotzerria? Bai. Guazemak kudeatzea zainetatik historiak, ez da? Hori oinarritik. Onda. Mili esker eta eharra aholkuak eta hori dakinak, area jun, da profesionalen gana jun, da aholku hobia jasotzea. Bueno, gurean jarraitu bihar dau. Hemen txe, kuskusantzako, falta zaiguna tabule hondentzako, alinitua prestatzia. Mentak hemen dazkazu. Ingo deuna da, Jokin, behitu. Atatzezu hola ostotxon bat, lau edo hola hartuko dituzu, eta osto danak hartuko ditugu, bale? Sustarrak ez ditugu nahi, bale? Horrelaxe, eta behin, dana dazkakenian, ondo pikatzeko, nola iten du, perexila pikatzeko eta nola iten dek? Niko ondo elkartu, pixkat horra zapaldu eta txak. Ezin hobe, hori iten dek bost ostokin, gero nik handi pasako isa perexilana beste bost, eta berdin egin goe, bale? Honea botako zeu limoia, olilua, gatza, eta geotan alinatzeko erabiliko dugu. Bale, bikain. Eta nik jungo naiz, oliarran osagaiak prestatzen. Batzu ja zuritzen, baita ere piperra pikatzen, geotan apregitu eta tita batian iteko. Ederki. Venga, earki goaz. Bueno, asko aldatu alda lehendabiziko diskatikan bigarrengo diskoa. Bueno, pixkat igual bai. Pixkat igual bai. Lehenengoa izan zen diska desente dantzagarria, ez? Adibidez aizeak bazuten bastante melodia dantzagarriak, pixkat ere erritmoak zian, zuzakit, igual 80garren hamarkada, 60garren hamarkadako pixkat urbilagoak hortik. Eta diska guai izan dela behar bada, izek ez dute presentzia hori, daude askoz bandaren barruago bezala, ez jain protagonistak, baina bai dela nire ustez diska bat askoz behar bada kantagarriagoa edo melodiak askoz modu gordinagoan ageri dira, ez? Orduan, ezberdina da, behar bada jendak esango du lasaiagoa dela, eta behar bada arrazoi dute, baina ez dakit, nik sentsazioa dakat, behar bada aurreko diska idatzi nula kontekstu batean non justo zen txeratzean geunden gara hartan, pixkat behar genula denak ez, horrelako askatasun eta dantza oiu bat, eta hori izlatu nula, eta hori izan dela askoz gehiago barrura begiratutako zerbait, eta ni super lasai galitu nahi diskakin. Ona. Osea, askotan hori tendezu ere baien komposatzen dezuena eta idazten dezuena, zuen biharrak ere bai atea eta asalaratu eta lasai gehatzeko, ez da? Dudarik gabe, nik beti esan izan dut, komunikatzen izela askoz errexago abesti baten bitartez. Bertxolaia bertzotan bezotan izukaldian, ez da? Bakoitza berian. Hoi da. Vale. Bueno, eta zehazki, leteta junta gaitu aurtengo lore diskan barruan sartuta. Zehazki letran bato zehose aipatzeko, nundik noa ibilidan, ze topatuko dugu bertan? Bueno, nik uste dut adibidez, badagoela abesti bat diskan, lore deitzen dena, justo diskari izena ematen diona ere bai, eta pixkat uste dut abesti horre, pixkat biltzen duela, ez, diska guztia, ez, hitz egiten duelako, lorezain baten ikuspuntutik bezala, baina baita ere lore baten ikuspuntutik ere bai, ez. Orduan, pixkat badago hori, ez, abestian islatun nahi hori lorea gaizki dagoenean,
baina lorezalina ere bai gaizki dagoenean, ez? Orduan nola batak bestea behar duen, bai lorezaina ondo egoteko, eta baita loreak ere berpizteko, ez? Orduan niretzat, zantzen oso berezia abesti hori, horregatik aukeratu nun ere bai diskan izen buru zela. Ba, gila bizitzan, zema gauza dian nola, Batzu berdeuna bestiak eta azkenian hemen fusionatzen dian gauzak azkenian danontzako hobia izatea, ez da? Hori da. Bai, dudik gabe. Elkarlanian hola izatea, eta ez guantxe esan dezu ondo. Loriak zenba berdun lorezaina eta lorezainak loria, ez da? Hori da. Bai. Ona. Eta beste abestien batola ipatzeko? Ba, behar bat atera genuen minutuak, ere bai lehenengo single bezala. Bai. Da, pixkan dero obsesio txiki bat beti izan duana denborakin, ez? Eta lehenengo diskan ere ala esaten nuen, ez gaitzela loak harrapatu, beti izan diot kriston ansiedadea, egunak eta egunak pasatzeari ez errin gabe. Orduan, minutuaken pixkat hori aipatzen dut, ez? Minutuak ez du segundurik galtzen. Eta bueno, niretza bada mezu bat saiatzen naizena hasieratik, eta bigarren diska hontan ere behar bada naizta alderdi ilun batzuk erakutsi edo, hori ere azpimarratu nahi izan dudana. Eta ikasiek adibidez denboa hori, ni hori asko bikotiak esatit, ni pixkatola naiz, emateu egun bat etxian gelditzen bazea, eguna galdu indezula, eta deskantzatu, esatik bikote, deskantzatu, lasai honai, hau eguna irabaztia, gazkenian, ez da? Hori da. Askotan, jode, bai, ni elurreta ju naiz azte ni ez dakit noa ju naiz, ni ez dakit zein, eta ni etxian gatu naiz. Zenek aprobetxatu dugu beto? Bakoitzak berzuna. Bakoitzak bere modura. Bakoitzak bere modura. Bai, da batzutan zaila da, ez? Sortzen dituzulako kontesto, toksiko bat ezela zure buruarekiko. Ez tek erresa. Ez tek, jode, si olatuak egon, eta olatu jaia pasa india. O lurra zeon, da ona zeon, o perretxikuak eta ambrotia ondek, eta iesa izibilian, da mikatxiz ramar. Baina bizitza hontan lasai hartu ere gauza, eta leku danetan ezin da egon. Hori dudik gabe. Eta, taldekide berdinak jarraitzen dezue? Bai. Zazpi gara taldean, eta hortxe gaude berdinak. Teklatuan Garaziz Naola, gitarran Javi Etxarri, gero aizeetan Andoni Arriola tromboian eta Julen Suarez trompetan, Julen Barandaran basuan, eta Makina Relaitz baterian. Eta batek sartu du abeste animatu da, hori bai kutu berriak inditu, edo? Bueno, aurten, diska honekin, bai da lehen aldia, behar bada lehenengo diskakin, nengon denbora guztian ni abesten edo Garazikoa egiten zizkiala hola bigarren agotxo batzuk eta, klaro, bigarren diska honetan lehen esan dizut, ez daudela horrelako aize melodia lehen bezain dantzagarriak eta orduan aizeak eta banda osoa orokorran jarri dut abestera ere, bai, orduan gaude momentuak gaudela 6 pertsona abesten lehen aldiz, eta pixkat, hortan saiatzen eta horri aurre egiten bezala, ez? Erradan eretzat erresa da estenatoki batean abestea, baina igual Julenentzat beti trompeta jodula, egoera hortan aurkitzen ikuste dut beretzat, eta beste denentzat ez dela erresa izango, eta kriston jarrera honakin indiogu horri aurre, eta nik uste dut kontzertutan funtzionatzen dula. Azizate lehen da biziko kontzertuak ematen? Azizate... Bai. Eman genuen abendoren 30an, Donostin Victor Eugenian lehenengo kontzertua, diskarena. Eta gero egon gara ere bai Bilbon, kafe antzokian, eta Gasteizen Jimmy Jassen ere bai. Eta teleku makaletan, katxe da mar, egon nahi. Eta uda oparua zetorrek, uda berria nola zetorrek historia? Hau berdina, bale? Bikain. Bale. Antzeko, loratzeko gogoiekin ere bai, eta ondo egia da. Ez dakizula oso ondo ez dugu hainbeste gelditu. Zan nahi dut, gira bat bukatu dugu, eta besteakin oso azkar hasi gara, eta ez genekin ea nola funtzionatuko zuen, ea jendeak gogo zartuko zuen bigarren diska edo ez. Ja, horreneko diskako bestian editu entzun, igual, ez da? Hori da, pixkat nasketa hortan, ez? Orduan, bai egia da, pixkat urduritasun hori bazegola, baina, ezin naizela ezertazke jau. Ondo. Eta, jendiak adibidez, hasi ziatenian, da, adibidez, zenbat irauteik kontzertu batek? Orduta laurden. Eta diska berriak zenbat irauteik? Ordu erdi pasatxo, holako zerbait. Vale, eta orduan, ia bi diskak botatzen dituzue kontzertuan, edo... Bueno, badago nasketa bat, ez? Bi disken nasketa bat, azkenean, lehenengo diskama daude abesti batzuk, batetik jendeak entzun nahi ditunak, eta bestetik ukure jo nahi ditugunak. Orduan, Maitasuna Tabu, Dab, hor jotzen jarraitzen dugu, eta bueno, nik uste dut lortu dugula, bi disken arteko nasketa dinamiko bat lortzea, eta guai da, hola. Ondo, eta adibidez kontzertu hauetan kolaboratzeiak eta salduko diare bai? Bueno, Vitor Eugenan egon zian. Vale. Eta gero, agola izaten da, animatzen badia, atiak irikitazka, ez da? Bueno, eta orduan, aurten, lehenko urtean bezain oparua izango, esatik,
Bat urtea erra, baina lehen urtean zemak ostentu eman zen dituzten. Ojala, egia da. Ojala. Zenbat eman... Lehenengo bira bukatu genuen egun kontzertukin. Egun? Baina justu, egun. Katxiz, lama, egun bat bai, bestia ez da bestia bai, ez da? Ia, gaina ez ginen oso konstiente izan, gira bukatu arte, ez? Gira bukatzen ingenulako rekuentoa, eta justu ura bere bideaneko kontzertuakin, hori izan zen egun garrena, eta orduan konturatu ginen, zenbat jo dugun, zerotik hasi den proiektu bat izateko, ez? 2 urtetan, zen ia, astero jotzen egotea, ez? Horten egun joko ituzue, olaro gehien itxoin ja geldituko zeate, edo... Ez dakitze, nekeza ere izan da, ematen du, ez da kejatik, baina, klaro, astero jotzen ensaiatzen, behar bada bai pasada ditugula udan kontestu batzuk, 4 kontzertu jarraian, izan ditugu, eta gero komposatu, astegunetan gaina komposatu, noizan asteguna, noizen eukan denbora. Batzutan etzeon. Katxizla, baina, bueno, pixkatola, gure bai azkenean, pixkat terremotoak ere bagara, eta gustatzen zaigoela ibiltzea. Ona. Eta, aurten hasi zaten bai, ja izo zeidazten urrengo urteako, edo lasaio hartu berdek urtia. Taldekidak hasi zaizkit, jokin, hasi zara besti berriak intani. Lasai, Hilabete. Gabona pasadia guantxe eta... Baina bai, azkenean nik uste dut badela modu naturalean, eta nahi gabe atatzen zaidan zerbait hori ez, etxean egon, eta gitarra hartu, zaiatu melodia bat, nahi gabe atatzen izun hori, orduan, mobilean juten naiz, hor denak gordetzen, eta gero animatzen naizenean pixkat denak biltzera, edo benetazko forma ematera, hortxe azkat gordetzen. Ez dik errez izan behar hor, geho zein aurrea eraman, zein atzea, ikire kriba bat ingoek, baina geho, igual hor gelditutikoenak hor iskinan geho berreskuratu iteituk, no? Bai, hori da jolasa pixkat ez, eta gaina gero ere bai, zuk uste duzun abestiatek lokalean funtzionatzen dula oso ondo, gero azaz estudiora, astentzara garabatzen, eta klaro, ez da berdina abesti bat entzutea jotzen ari zarela, edo bakarrik entzuten ari zarela. Kriston aldatzen da sentsazioa, ez? Behar badazuk abesti bat jotzen asko gozatzen ari zara, uste duzu kriston abesti puska dela, baina gero entzuten duzunean jo gabe, ez da inbestekoa. Sentsazioa aldatzen da asko. Orduan, gertatzen zaigu, zestoan estudioan bertan abesti bat guztiz aldatzea, lortzeko benetan lortu nahi genuen sentsazio hori, ez? Orduan hor, badira bestiak erortzen dianak, badira bestiak ia zerotik hasten dianak berriro estudioan, eta beste batzuk gorde egiten dianak. Ona, ni gertatzen zaitu hori bai. Ni dutxan honian beti oso ondo entzute, eta gero Andriak esaten bitu, grabatu indizut, baina, kristi. Bidali horiek, nik ere ukitzen gau. Borra. Ai, ama. Bueno, earki goaz, ikusen zu, tabule eiteko, horre igual limoia botako jok bertara, vale? Botako zio, txorrota ehar bat, olioa virginana. Osorik botako diotez. Bai, osorik. Beste hainbeste olioa, gehiago, igual bikoitza. Vale, hau mendik endukoit. Bai. Vale, oso ondo. Bai, beste hainbeste olimoia zitxonan bikoitza, de hola, botako jok. Vale. Oide. Vale, hau ere listo. Eta gero gatza botako zio ere bai. Vale, gatza bota jok ere bai, hola. Dixente hola, trak. Vale. Eta hemen dana prest dakat, aurren emiretau markatu, atera, eta gero refritu eta dana prestatu. Vale, oiteko dakao, eta gero maionesa prestatu dugu. Ingo deuna da, bitarten erreportai bat ikustea jungo gea, vale? Ba, ikusiko zu, gaur platerrearra ingo dugu, baino galdako baino jungo gea, Andramari jatetxikuak, bertan prestatu dugu plater bat, txapelak entzikoa, guazen ikastea. Kaixo Joseba, hemen gauz, Roberto Azua eta Josemi Olazabalaga, Andramari jatetxean etorri zarete gaur, galdakora, ez da? Eta ongi etorriak zarete. Bueno, Andramari jatetxea galdakoko lezalde auzoan dago. Orduen gauz mendien artean, da, hemetik ikusten da, gorbeia, edo oiz, edo bela txiketa, inguruko mendi guztiak ikusten dire, eta, leku oso argitsua da, ez da? Baserria ez da zarra. Eraiki zen, 1974an. Pastan dana, erabili ziren baserri zaharreko materialak. Trokan, egoan baserri bat, 14. mendealdekoa izan zen. Orduan horregaz egin zen dekon itxura gau. Zabaldu eben nire familia, nire izakoak, nire gurasoak, eta orduen, hau izan zen
1974ean, handikona jarraitu egin dugu, egunero. Beti argi auki dugu, gure ibilbidea zein izan behar dan, eta sukaldaritza tradizional izan behar da, baina beti apurbet finetosun apur bategaz, ezta? Andramari jatetxeak 1983tik ona deko Michelin izar bat. Erreto bat, baita be, motivazio bat, ezta? Eta, iluseño bat ekipo guztiarentzat, mantentzea eta gauzak ondo egitea. Eta, urten, nobedade moduan, Josemi Olazabalaga barriro etxera etorri da, eta, honegaz, ekipoa indartu inda gehiago. Eta oin ja aurkezpena egin da gero, Josemi gazitxiko txuet, errezeta bat ikusteko. Berriro hemenago, 20 urte pasatu direz aixian jatetzean hasi nintzenetik, eta, ostera bere Andramarin, ezta? Eta hemen berriro, egongo naz, ez dakite, urte bat, bi edo, ez dakit, zenbate urte egongo nazela, ze nago ikasten gauza batzuk eta maisua izateko, ezta? Eta gaurko errezeta izango dela Begiandi tailarinak, Idiazabal Aliorirekin. Ondorengoa egiko duguna da, tailarinak, ez da, orduan behar duguna da Begiandiak. Hemen ditugu bi nagusiak direz, handie direz kiloko gitxi gora bera. Egiteko hau, lehenengo garbituin behar duguna da Begiandiak. Moztu eta ipini fil batekin jartzeko itxosgailua. Errezeta hau aizian jaio zen eta ekarri dut Andramarira. Errezeta hau nirea da eta da tradizionala baina modernatuta. Eta bezerori beti gustatzaio hau platera eta horrezak jarri dugu ostera bere Andramari. Gero kipula hau moztuko dugu Juliana bezala, eta egingo dugu, kasuela batean jarriko dugu, oliogaz egiten apurke dana batera. Hau egiten dugunean ja erdi egina, jarriko dugu honek puntak eta aleta guztiak hartzeko usain guztia eta zabore guztia. Gero ja egiten dugunean kipula ja egina honekin, honek kentzen dugu kipulatik eta kipula pasatzen dugu termomisetik. Pasatzen dugu koladore batetik, eta egingo dugu honekin krema bat. Andramarin jatetzean egiten daben da Bizkaiko kosina edo sukalde tradizionala, baina apurtzuet modernizatuta. Eta gitxi gora bera nik jarraituko dut horrako bidetan sukaldeago egiten. Egingo dugu salda bat, fumet batekin, eta jarriko dugu beltz tinta. Ja, dekoguna eginda salda tintarekin, jarriko dugu apurtzuet agar-agar. Agar-agar bakizunez da alga bat, eta honekin egiten duguna gogor jartzen, salda hori, eta egiten dugu moztuten, zatitan, eta jartzeko krema gainean. Eta platera aurkezteko amaitzen dugu Idiazabal aliolirekin. Egiten dugu alioli bat, espeziala, eta hemengo gaztaia gaz egiten dugu. Joseba Iona, hemen dekogu gure platera, ikusi duzun bezala, Begiandi tailarinak, plater tradizionala, baina modernizatuta. Eta bakizunen gaude, hemen, Galdakaon, Andramari jatetzea. Nahi dozunean etorri, hemen gauz. Eskerrik asko eta agur. Aupa Roberto, eta aupa Josemi, eta gora induen platera, Jope, gora Andramari. Ni naiz izan eta bai, apuntatu behar kalenda joan bertatik pasatzeko. Ze leku eharra eta ze plater eharra indezuen. Izarra merezetetako baino gehiago. Gu batikan beste izarra bialtzen dugu. Bezarka handi bat, eta hemen jarraituko dugu goxatzen, eta zuek ere goxatu arazi, denoi. Bezarka da handi bat. Hoi da, tradizioko lekua, Hombre. Hoi fundamentua. Bueno, hemen indeuna da, oiarra prajitu. Alde batetik eta bestetik. Eta olio berdinai, igual olio pixka gehiagotako jo, eta horringo dugu mejunjitua, hautena goxatzen juteko, bale? Hemen, tabuli egiteko ja, osagaia dazkau nastia bakarri falta zaigu, eta zun maionesa prestatuko zu, bale? Bale. Gorringotikan zuringo ateatzen, zemoz? Ondo? Venga ba. Honea bota. Zuringua, gorringo bat eta arrautza osua. Bale. Ospina erdila, Bale. eta botako zuna da gatza,
eta olioa, bale? Ederki. Venga, hoi zure kontu, eta nik esan dakoa. Honea botako ja olio pixka gehiago, eta goxatzen jarriko ditu batzu joiek, eta honek ingoet iriki, lehen esan deten bezala, eta barruko espina atea. Bueno, olio tanto bat gehiago, nahikoa, gehiagizti botako. Bueno, ze eskatu diozu, 2025, beste un kontzertu gutxinez, oze? Hori ezakit, baina ezakit, gustatuko litzaidak ez, pixkat, urte bukaran denok ibiltzen garela usnartzen, toala pixkat motibo jartzen. Bai. Eta bai, bai kontuatu naiz, izan dudala kriston sortea, lehenengo diskatik, euki dudalako aukera, jendeakin konektatzeko abestien bitartez, ez? Oso hasieratik gaina polita izan da ikustea nola, lehenengo kontzertutik egungarren kontzertura, geroz eta jende gehiago etorri da, eta sortu dela kontzertuten horrelako, giro oso hurbil bat, gero ere bai azokan ikusi genuna, eta orain ere kontzertutan ikusten ari garena, azkenean ere publikorik bihurtzen dena proiektuaren parte, ez? Orduan, bai gustatuko litzakela, pixkat, ez dakit egun kontzertu, 50 kontzertu, baina bentzait bai kontzertu horietan hori sentitzen jarraitzea, ez? Ja. Bai, ala, egia esan, hemen gu ikuslego gabe bezala, ez tezkau parian, baina baki hor daudela, eta egia esan horren bete, iteu, jendiak jaletikan jarraitu ite izula, eta guztua da hola, eta jarraitu kosinatzen jalantu, holako artistak eamaten da, azkenian horrek bete, iteu. Zer da, bizitza hori gabezi izango zen, Eta horrek ere egiten duzu Kalerrian, hori ere bai bada parte. Dudi gabe. Bueno, hemen, nik garbi jasekata hori, bale? Zemuzu horrekin? Nik hemen erdia, ezta? Bai, erdia nahiko. Erdia nahiko, bale? Hau, kenduko juten hemen paretikan. Bale, hau, pixka gorritzen dian bitartian, ingotena da behitu, Zerresa, gure kuskusa. Nahi da, sueltito da, Eta, ingo deuna da, oia, kanpora. Bigoiara hartuko ditut. Hau, hemen txekarri. Eta, hau, dena botako ziot, Baitu, Dena botako zio, rast. Eta ingo deuna da, dana nastu, elkarreken. Bikain, bale. Nik hemen zenbat olio botako diot. Bota olioa nik arrautza hola baka bikoitza. Vale. Haure gauza erra, Simplia eta erresa eta denentzako balekua. Bueno, eta bideoklipak eta zen egite izkizue? Nola moldate zeate? Kaso honetan inditugu bi bideoklipak jende ezberdinakin. Daten gatik eta ez beste arrazoien gatik. Lehenengo egin genuen Ane Berriotxoakin, berak zuzendu zigun minutuak. Bai. Eta egia zen izan zen gozada bat. Topatu genuen, beraiek topatu zuten etxe bat. Eta pintatu genuen logela bat guztiz gorriz. Eta erabilin genuen logela hori, espazio gorri bezala. Eta bigarrena egin genuen Neomakekin, eta zuzendu zuen Ander Merinok. Eta hori ezberdina, junginelako endaneara, ondarri bira, biberoak zeuden lekura kriston lore gorriz beteta. Orduan izan dira, elementu asko aman komunean zituzten ez, lore asko, eta gorria ere bai, jende ezberdinakin, eta egia esan eretzat izan da gozada bat ez, ikustea jende ezberdinak nola egiten duen lan, eta beraien gandik ikastea ere bai. Egia esan, jendeak hilan aitia, baina gauzoi behik ez da, eta jende espertuekin, eta beti ikasten. Bueno, hau, listo dakau, Ingoten da behitu, itxi, eta gero barruan sorpresa mordo bat hola, piperra topatzeko mordo bat barruan. Halaxe, horregaxe, txak, vale, eta guainin behar deuna da, saltxatxo hau ja platera motatzeko erabiliko dugu, plateria motatzeko. Hemen ingo deuna da, hori birrindu lasai, Vale, emango diot, ja, ez? Bai, birrindu, eta gero hau botako zio. Venga, hemen batzu ja hor antxoitak atea ditugu. Hemen dikan, pixka jarriko jo gorrera lagungarri. Sekula gan aldezu oiarra era honta. Hola, ez? Hola ez da? Oain probatu barko da. Gaur probatuko da, gaur egun ikusten, ikusiko zue. Earra, zemuz dikoa hor? Ondo. Ondo pixka gehiago loditzeko, olio pixka gehiago. Zu beia neukin, Vale, emango diot. Eman, gelditu gabe. Oide. Arrazio, beha jungo garrapatzen, zu betekin moitu gabe, bale? Bale, ingo deuna da moztu. Eta oiarra prejituta eta hola bai, ez da? Hori bai. Hauza erra da oiarra, Hola, indeun bezala hasieran prejituta, eserre gabe. Boa. Ya está, horrekin bakarrik ja. Bai, horrekin ezin hobe. Hemen inberdeuna da, ber. Hau, hemen digarrapatzeten, platere eraman, da osoikan iztean. Inberdetena da, hemen digarrapatu. Horrela xe. Hemen ere bai. Eta bai joanea, oiarra, oso osoikan. Txak. Eta txak. Eta historia bukatzeko. Hemen dakauna, bueltan etorri dana, botako jau gainetikan. Ai, ama, earra indi gorkoan bai. Vale, hau listo, hoi listo, haure bai, haure, guain bai, gora eta bera.
Dan harrapatu, eta hori indaziok. Ez inoben, hauzi. Nola ikustuzu? Oso ondo. Baina hola, olio gehiago botatzen badio, gehiago potolduko. Baina ez dio bihar, hain potolua. Hauzio guantxe, onenian. Onenian. Bueno, italde zuzukaldian etxian. Zein dia zure errezeta erregina, ze prestatzen dezu etxian, gonbidatu datozenian. Igual arrozak eta paellak eta modu ezberdinetako paellak. Gainera, elkartean, badu kuadriako bat, bera dela kuadriako sukaldaria, eta Javi, deitzen da. Eta berak beti dizkigu kriston paella hundiak eta kriston arrozak, eta gu biltzen gara bere laguntzaile bezala, orduan, hortxe biltzen gara. Pintxelanetan. Bueno, hau pixkaten jarriko jo horrela, vale, gehiagik gabe, eta gero igual onduan jarriko jo lagungarri, eta gaur igual, behitu, ja nola freskagarria dan tabule hori, gaur, perexila gabe, aita barkatu, gaur menta jarriko ziot, eta hemen da, gaurko oiarra prestatu deuna, tabuliakin, eta gora joki, goa lore, eta espero ju gaur aurten beste 100 gutxinez emati. Mi esker. Aurten